Azkenik, prozesu berdina Hotmailen bidez egiten erakutsiko dizuegu. Hotmaileko sarrera ontzian zaudela sakatu aukera jartzen duen tokian, eta hor posta ezarpen gehiago. Orain, hainbat zerrenda agertuko zaizkizu. Zure kontua kudeatzea zerrendaren baitan dagoen, zure posta kontuak aukera sakatu. Orria kargatzen denean, sakatu gehitu posta kontua atalaren barnean dagoen gehitu bidaltzeko soilik den kontua aukera. Agertzen zaizun testu eremuan, idatzi ezazu zure EHUko posta helbidea eta sakatu bidali egiaztapen mezua aukera. Berriro ere, mezu bat iritsiko zaizu zure EHU posta kontura, berbideraketa egin ez baduzu, edo bestela, zure beste helbide horretara. Hala ere, baliteke mezua berehala ez agertzea. Gero, hor agertzen den estekan sakatu. Prozesua bukatu da. Hotmailen mezu bat bidaltzen duzun bakoitzean, igorle kontua aukeratzeko aukera edukiko duzu. Azaldutako prozesuetako batean arazorik edukitzekotan, deitu erabiltzailearekiko arreta zerbitzura eta bertan argituko dizute arazoa zein den eta horren konponbidea. Hau da telefono zenbakia, 945 01 4400.